Funes herrian Arga eta Aragoi ibaiek bat egiten duten puntuan bidetik atera da ura. Inguruko soroak erabat hartu ditu, baina herrian bertan ez da arazorik sortu. Urtzen ari den elurrak eta botatako euriak ikaragarri handitu dute ibaien emaria. Arratsaldeko 4ak une kritikoa izan da. Ura bidetik ateratzeko zorian egon da, baina azkenean eutsi egin dio. Xabier Carrillo, titularretan esan diguzunez, orain Ebrora begira zaudete, Castejonen adibidez oso hazita dago. Ebron gaude bai eta oso hazita dago. 2200 metro kubiko segunduko jaisten dira une honetan. Aragoi, Ega eta Argako urak hartu dituelako. Denak bildu eta momentu honetan neurgailuak esaten duenaren arabera 6,5 metroko sakonera du. 2003 urtean 7 metroko sakonera hartu zuen eta horren beldurra da. Izan ere urte hartan tuteran ura atera egin baitzen. Udaltzainak dagoeneko abisatzen dira hurbilean biziren bizilagun guztiei garajetatik kotxeak ateratzeko eta Pradoko pasealekua hustu egin dute, itxi egin dute. 2003 urtean lantxetan atera behar izan zituzten bizilagunak eta hori ekidin nahian dabiltza denbora guztian. Gaur hala ere arazoak Funesen izan dira. Begiak arabigira egon dira, momentu batetik bestera ateratzeko zorian egon delako arratsaldeko 4ak eta 6:30 bitarte horretan. Gero ur emaria jaisten hasi da eta ona etorri da. 7-10 orduren buruan hemendik pasatzen den ura tuterara iristen da eta hemen piko handiena gaueko ordu baterako espero da. 10 zentimetro igotzen ari da orduko eta ordu baterako 7 metro horiek lortu ditzake baldin eta emaria jaisten ez baldin bada iparraldean atertu egin duelako. Arga ibaiari adi-adi egon dira arratsaldean Funesen, Nafarroa iparraldean atzo pilatutako ura gaur iritsi da bertara eta herrigunean gainezka egiteko arriskua egonda. Zenbait lekutara iritsi da ura eta Funeseko eskola esaterako hustu egin dute bada ezpada. Para mí es una de las mayores riadas que hemos visto. Hala ere, puntako ordua igarota, ibaiaren urremariak behera egin du apur bat eta lasaiago daude orain. Funesetik oso gertu Miranda Argan soroak urpean gelditu dira erabat eta etxeguneak uharte bihurtu dira. Nafarroa erdialdea eta hegoaldea dira orain arretagune eta foru gobernuak lehen mailako alertari eusten dio. 3 ibai inguru daude alertan, Ega Andosian, Arga Funesen eta Ebro Castejonen eta Tuteran. Nafarroa iparraldean eta Iruñean berriz atzoko uholdeen ostean egoerak hobera egin du. Badirudi bihar euri gutxiago botako duela, baina adituek arreta eskatu dute. Temperaturek gora egingo omen dute apur bat eta ondorioz elurra urtu eta baliteke ibaien emaria handitzea. Eta temperaturaren kezka hori hortxe da. Gainera biharko Nafarroako iparraldean eta Pirineoan 600 metrotan egon daiteke elur maila momentu batzuetan. 900 ere igoko da, baina elur egite horrek eta euri horrek arriskua ekarriko du berriz ere urremari handitzeko hemengo bertako ibaietan. Eta ez hori bakarrik berriz ere eman beharra da abisua mendira joan nahi duten guztiei, izan ere elur jausien arriskua izugarria da eta gomendioa mendira ez joatekoa Nafarroako gobernuarena. Bai, izan ere, ura askatzeak Uruma ibaiaren maila 20 zentimetro altxatzea dakarrelako, baina momentu honetan esan dezakegu itsasgora dagoen arren ez dugula inolako arazorik. Atzo badakizue 4,20 metron izan genuela hemen altuera martutenen, gaur 2,80 metroan dugu, beraz, arriskutik kanpo. Kontua da, Iñarmego urtegi hori oso beteta dagoela, dagoeneko ikusten duzuen uhate hori zabaldu zuten. Astelenean, atzo badaezpada itxi egin zuten, gaur berriro ere zabaltzea erabaki dute eta segunduan 23 metro kubiko askatzen ditu. Beraz, egoera horixe da, horrela jarraituko dute Añarben ura askatzen, beti ere Urume ibaiak hori baimentzen duen bitartean. Bestelakoan gaur eguna lasai joan da oro arratzokoarekin alderatutak Gipuzkoako erreka bazterretan, eta arazoa errekek baino gehiago lur jauziek eragin dute. Gipuzkoako ibaien urmaila jaitsi eginda eta horrek lasaitu egin ditu ibai inguruetan etxeak eta negozioak dituztenak. Donostiako Martuteneko auzokideek gau osoa ibaiari begira pasa dutela esan dute. Urumea gainezka egiteko zorian egonda eta batzuk etxetik kanpo egon dira badaezpada. Baterolik gabe. Atzo hasi izan pixka gaizten, baina jaztezun ostea eta bildurrak. Bilo, pues, toda la gente en la calle. Garbiketa lanetan topatu ditugu, inguruetako baratzeetan nabariak dira uraren kalteak, teknikariak urmaila neurtzen ibili dira egun osoan.
Astigarragako kanpamentuko errumaniar batzuk txaboletara bueltatzen hasi dira, baina kaltetuenak oraindik herriko kiroldegian daude eta bertan pasako dute gaua. Ibai inguruak bakarrik ez, urak lur jauziak eragin ditu Gipuzkoan. Urrestilako Aratzerreka auzoko Zuola baserriko familiak lurra mugitzen hasi zela ikusita, 3 hilabeteko haurtxoarekin goizeko 4 aldera presaka utzi behar izan dute etxea. Lurrak baserri aurretik eraman du eta oraindik mugitzen ari da. Udalak etxea eskaini die, baina momentuz familiaren etxean egongo dira. Luiziek errepide mosketak eragin dituzte Gipuzkoan, honako hau Errezil inguruan gertatutakoa duzue, eta beste hau goizean Irunen izan dena. Irudietan duzue denboraleak eragindako Luizia, Bilboko Santutxu auzoan gertatu da, Larreagaburun alegia. Zuaitz bat eta hainbat harri jauzi dira eta errepidea moztu behar izan dute. Ibaien egoera hauxe, indartsu, baina bere bidetik atera gabe jaitsi dira. Horrek lasaitu egin ditu Maiabian dagoen enpresa honetako langileak. Atzo lantegia horrela zuten, erabat ureztatuta, eta gau osoan zehar ura ateratzen eta garbitzen pasa ondoren hauxe emaitza. Gau osoa lan egiten, lokatxak entzen eta ura. Enpresa irekita dago jada, ekoizpenaren 160 dute martxan, baina uraren ondorioz kalte handiak izan dituzte makinetan. 150.000 euro edo kalteak eduki dugu. Bestalde Getxon Gobela erreka hasi ez denez, Fadurako kiroldegia zabaldu egin dute. Naiz eta uholde arriskurik ez izan, zenbait bizilagunek badaezpadako neurriei eutsi diete.